Ikusiko dena da, jendeak ezagutzen ez duen zerbait. Hain udaberrin laster etorriko da ubarroia, gero ere juningo die, atak, kaioak, dordokak, arraiak orain dela 2 urte foka bat ere izan genuen hemen. Erreka bazterrak, azaltzen diogu bertako baserri, portu zaharrak non dauden, ibaiak dakan historia. Hemen ibiltzen ziren itsasontziak, jateak, jende aberatsa ibiltzen zen hemen pasiatzen. Da natur eremu bat. Ibaiak baditu hemen Donosti barruan ditu 3-4 bat baso, bertatik junda harrigarria dana. Bai, Kristinaneako ibai bazterra, bai hemen Astinere baserritikan Topoko zubira bitartekoa, Txomineneako ubako baso guzti hori, gero Iastigarragako sartzen zaren hortan, bertan argazkiak ateratzen ditugunetan jendeak ez du sinisten Donostin gaudenik. Eta da eremu natural bat, izugarria, gainea hilabetero kolorez aldatzen dana, leku magikoa da. Bazkenen hor badago beste mezu bat ere, bazkenen ibaia zaindu behar dela eta ibaia zaintzen balin badago, gura den hiriburu hau ere zaindua gongo dela.